Iragana arakatzen hasten garelarik, klasikoekin egiten du topo, ezta? Eta lehenengo eta bat agian gogoeta txiki bat egin beharko genuke klasikoak nola definitzen ditugu. Zer dire klasikoak guretzat? Nire iritzian klasikoak dira belaunaldiz belaunaldi irauten duten idazle horiek eta irauten badute nolabait da belaunaldi bakoitzean erreferendum moduko bat gainditu egiten dutelako. Hau da, hurrengo belaunaldiak gogoratu egin nahi dituelako. Eta beldur naiz, gure oraingo belaunaldiak benetan gogoratu nahi ote dituen Xular, Leizarraga, Joanes Etxeberri Zarakoa, Oienart eta beste beldur naiz. Zergatik diren klasikoak? Gizakiak betidanik bere buruari egin izan dizkion galderak nolabait erantzuten saiatu direlako eta saiatze hortan asmatu edo egin dutelako. Asmatu egin dute erantzuten adibidez, gizakien arteko harremanak nolakoak behar duten. Asmatu egin dute baita ere gizakiak hil ondoko beldur horretaz dituen zalantza horiei irten bide bat proposatu dutelako, zuzen edo erlijiotik, garaian garaiko pentsamendutik. Idazle bakoitza beti ere bere testuinguruan, bere ingurumarian kokatu behar da. Bestela trampa egiten dugu. Nik ezin dut Xular 21. mendeko begietatik aztertu. Joan behar dut, modu introspektibo batean joan behar dut 17. mendera eta aztertu orduko Euskal Herria nolakoa zen eta nolako jartzuna aurkiztuen Xularrek. Euskara zen hizkuntza naturala, berezko hizkuntza Lapurdi hortan, eta hor sortu zen abade baten bitartez, abade batzuen bitartez, Zarako eskolapen bitartez, lehenbiziko eskola bat, interes batetik, erlijioa, beren fede hori, beren kredo hori, zabaltzeko interes horretatik, nolabaiteko humus bat sortu zen euskal literaturarako, euskal kulturarako. Testuinguru horretan pintzen ez badugu, ez dugu ezer asmatzen, ez dugu ezer adierazten. Balora ezagun baita ere, Xular batek, adibidez, oso aurrekari gutxi zeukala. Gehienez ere, Etxepareren liburua ezagutuko zuen, gehienez ere, Leizarragak itzulitako Biblia ezagutuko zuen, eta beste bizpahiru liburutxo. Horrek esan nahi du, nahiko hutsetik hasi behar izan zuela. Eta batean, horri mordo bat daukan liburu bat idazten hasten zaigu. Eta horko egituraketan eta horko idazkeran konturatzen gara maisu lan bat dagoela. Nondik atera zuen euskaraz idazteko modua Etxeparek? Nola jakin zuen, nola eman behar ziren bere fonemak, zein grafemaren bitartez adierazi behar zen? Hori baloratzen dugu benetan. Orduan, klasikoa diogunean gauza asko esaten ari gara. Eta nik baliban ipiniko nituzke, hain zuzen ere, dena aurka, oso baliabide gutxirekin, dena aurka zeukatela eta besterik egin zezaketela, euskaraz egiteko autua egin zutelako. Eta batzuek benetako planteamendu serio bat egin zuten. Adibidez, Joanes Leizarraga, Zarakoak, konturatzen bagara, hiztegi bat egin zuen, gramatika bat egin zuen, baina batez ere, euskaldun hori sekulako erasoa zegoenean bai Frantziatik, bai Espainiatik, hizkuntza gutxituen aurka, euskararen aurka alegia, euskaraz erantzuteko aukera eman zigun bere liburuaren bitartez. Baloratzen dugu orain bezala Joanes Leizarraga Zarakoari Lapurdiko biltzarrak ezetza eman zirela, ez zuela sinetsi bere proiektuan. Hor hasi zen beste hekatonde bat, orain ere gertatzen dena. Politikamen dago eta kulturan dago. Ez dira inoiz ere bateratzen. Hori han ere ikusi genuen. Adibide asko eman daitezke. Baina ez ditzagun ahaztu, Xular, ez ditzagun ahaztu Oienart bat,
benetako ilustratua izan zena, ilustrazioaren aurreko urteetan. Bai, ez dira gehiegi, baina zer espero genuen. Gurea bezalako herri txiki batean, Nobel saridunak edukitzea, espero genuen, benetan. Harritu egiten gara, Elizak liburu gehiegi duela eta zein gehiago ari zen liburuak egiten. Ez bageneukan aginterik, ez bageneukan tresnarik. Eta Eliza kontuz, Elizaren zati batek erabaki zuen euskaraz egitea. Beste batzuk, ari ziren erdaren alde, orduan. Kontura gaitezen gauza horietaz, guztietaz.